Kaixo eta ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Eguraldia landuko dugu gaur, izan ere, gaztelaniaz bezala, fenomeno atmosferikoak espresatzeko aukera desberdinak ditugu. Alde batetik, gaztelaniazko, ke tiempo hace galdetzeko, euskaraz, zer eguraldi dago aukera daukagu. Galdera horri erantzuteko, erantzun desberdinak eman ahal ditugu. Oskar dirago, despejado, lainotuta dago, nublado, euritxu dago, lluvioso, ostarteak daude, nubes y claros, eguzkitzu dago, soleado, baina precipitazioak espresatzeko, hau da, euria, elurra eta kazkabarra, ezin da dago esan, ari du esan beharra. Bai, ongi entzun duzu, ari du eta ez ari da, salbuespena delako. Eta salbuespen honek azalpen bat dauka. Euskal kultura aintzinean animismoan oinarritzen zen. Gai, meteorologikoek arima propioa omen zuten. Adibidez, euri ari du, está lloviendo. Elurra ari du, está nevando. Kazkabarra ari du, está granizando. Azkenik, haizeaz hitz egingo dugu. Haizea adierazteko, aipatutako garai hartako animismoan ere oinarrituko gara. Euskaraz, haizea dabil esan behar dugu. Ikusi ditugu ia aukera guztiak. Orain, goazen praktikatzera. Urrengo esaldia zuzena ala okerra da? Euritzu da. Hori da, okerra da. Euritzu dago. Eguzkia dago. Hau ere, okerra da, eguzkitzu dago. Elurrari du. Hori da, ongi. Eta azkena, haizea ari du. Horixe, gaizki dago, haizea dabil. Orain, gaiztara, igogailuan eguraldiaz hitz egiteko. Ondo izan eta aurren arte.